Bueno, hemetxe jardun dugu beste bi orduz, aurrekoan utzitako garitik. Egin duguna da, bueno, idazten aina izen liburuko kapitulo bat hartu, 10. kapituloa zehazki, ereinaldiaz diarduna. Eta, bueno, kapitulo hori, kapitulo izango dan hori edo, irakurrita izan du taldeak. Eta horren inguruan jardun dugu, bueno, solasaldia, nik behar bada gauza batzuk, idatzitakoa baino xeskiago edo azaltzen saiatu naiz. Eta bestetik, ba, bueno, hainbat ariketa edo, ariketa handiek ez du egin behar izan, parte hartzea oso handia izan dalako, eta denen arteko elkarrezketa bat izan dalako, ez da, kapitulo hortan esaten denaren inguruan. Hiru bloketan bezala banatu liteke, ez da, esan duguna. Batetik, ereinaldi baten beharraz jardun dugu. Iztun komunitate moduan, bueno, gure estrategiak pentsatzea da guztionen nolabait testu ingurua, eta estrategia horretak horietako bat izan behar ote duen belaunaldi berrietan orain artekoa baino ereinaldi kualitatiboago bat prestatzea. Azalduko naiz labur-labur, ez da, labur ez da erresa. Bueno, batetik gure minarizazio egoera asumitu behar dugula uste dut. Eta segurazko datorren 10 aldietan ere, bueno, euskara zentroan jarriz, ez, herri honen garabidea, hiztun komunitatearen bueno, garapenetik ikusten dugunok, minoria garela, eta minoria izango garela, datozen 10 aldietan ere, ba, ikuspegi politiko handi, ba, gehienetan edo guztietan, ez da. Eta, bueno, hor nolabait ere, bai hiztun komunitatearen berariazko egiturak elikatzeko eta estrategia beharriak martxa jartzeko, eta bai ere arlo politikoan eragiteko belaunaldi berri batean hasian inbertitu beharko dugula, eta holako formazio soziolinguistiko-polistiko baten inguruan, bueno, ba, lan bat martxan jarri beharko genukela, horretarako gaitasuna daukaten euskararen gizarte erakundearen bidez, ez da. Hori da, izan da debatetako bat. Bigarren blokean pixkat aipatu dugu, bueno, ba, gure datorkigun, ja badaukagun eta datorkigun hiztun kondizioaren inguruan, ez da. Hiztun kondizio honek autua izango duela elementu ba, zentraletako bat, ez. Autu elementu hori ba, funtsezkoa izango delako, ba, datozen belaunaldietan, pantailetan, interneten, gure eguneroko bizitzan hautatu egingo dugulako, neurri handi baten hizkuntza euskaldun izatea, eta auto horrelmentu horrek baduela nahimen tensio bat, eta eskatzen duela borondate prozesu bat, eta horrek elikadura, motivazioaren elikadura jartzen duela ba, lehen planoan, ez? Eta, bueno, jardun dugu gogoeta egiten, ze motivazio multzo haundi dauden eta egongo diren segurazko aurrera begira, eta motivazio multzo horiek, ba, nola sentitzen ditugun bakoitza gure baitan, ez? Fluxuaren motivazioa, motivazio pragmatikoa, zertarako balio digun euskarak, balio itxatziaren motivazioa, hau da, balio pragmatiko izan edo ez izan, zer den euskarak ematen diguna, beste hizkuntza handi horiek ematen ez digutenetatik, zein den euskararen balio itxatzi edo plus hori, eta azkenik paradigmaren legamia ditu dugun laugarren motivazio polistiko haundiago hori, ez da, edo zabalago hori. Bueno, hor jardun dugu, ez, bakoitza nola sentitzen duen, eta zer egin daiteken horiek bizi berritzeko. Eta hirugarren blokean, pasagara, bueno, apurat hezkuntza arautuari egin diogu begiratu bat, titular bat eman dugu, eta da nolabait esan da, gaur egungo hezkuntza arautuak ez dituela ezten urrengo belaunaldiak behar den nahikotasun mailan, euskaldun izateak eskatuko dituen baliabidetan. Abia puntua da, gatozen belaunaldietan, eta dagoeneko jadanik euskaldun izateak ez duela bakarrik korpus bat mendeatzea eskatuko, baizik eta baita beste baliabide batzuk, arrazoi bidezko baliabide batzuk, sentimenaren inguruko baliabide batzuk, eta korpusaren espresio mailako baliabide batzuk, eta hiruetan, ba, neurri batean, arrazoi desberdinengatik likidoa galtzen ari garela, bai hizkuntzaren balio
gaitasun espresibo potentzia lingüistiko eta estetikoan batetik, bestetik arrazoi bidezko jaskeran, ez? Eta hirugarrenik baita ere sentimenaren arloan nolabait atxikimendu modalitatea aldatzen ari delako. Oro har gauzekiko eta zehazkiago euskararekiko eta euskaltasunarekiko. Orduan guzti hori nola kudeatu genezakin aurrera begira hezkuntza arautuan da hortaz jardun dugu pixkat.